Bueno, ni Jose Aranzaba naiz, Arrasaten jaio nintzen, 1952an, aurten 49 urte ingo ditut, eta gaur egun Elorrion bizi naiz. Eskonduta nago, eta alaba bat daukagoan, eta lana berriz hemen egiten dut, Mondragon Unibertsitatean, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean, Eskoriatzen. Nik uste dut nahiko urte tristiak izan zirela, zan diktadura garaia, agintekeria zen nagusi, dana beldurra handia zegoen, ez da, gauzak egin behar ziren, egin behar zirelako eta punto, eta bestela egurra zegoen. Badauzkat momentu honak gogoratzeko, ez da, baina etzan oso oso kitzikagarria, ez da, pixka bat, etzuen jentea bultzatzen, bueno, ba, ekimen hartzera eta gauzak egitera guztos, eta ze, han esiak asko ziren. Ba, frankismo, gara, nik uste beldurra genuka, beldur fizikoa ere batzutan, bueno, ba, egurra ematen zuten, ba, egurra erreglarekin, eskuarekin, ikusi genuen zenbait ikaskide ba, odoletan, ai, gero pasau inaiz, ero izan da gura barik, edo, baina olako gauza desente ikusi genituen. Orduen, nik uste dut, orduko garai hartako ezaugarri bat izan zela beldurra. Bai, gero Saturra ganen, seminarian izan nintzen, eta Donostian, eta han, bueno, abeste modu baten lagun piloa egin nuen. Ongo esperientzia kasetaritzarekin, han Saturraren gendela Pablo Areso bazegoen irakasle bat, eta arekin egin genuen olako egunkari txikitxoa moduen talde batek egin zuen egunkari bat. Zut, antxe egin nuela nire kasetaritza lehenengo lana. Ja, Donostian institutuan, ba, institutuan aurkitu genituen beste irakasleen mota batzuk, oso ba, Manuel Agudkerol, Grekoa erakusten zigun, baina arekin asko hitz egiten genuen bere ikasgelan, eztabaidatu, politikaz, literaturaz, kulturaz, eta plaza interesgarria zen haren eskola. Eta gero, Forradella zeneukan beste irakasle bat, literatura erakusten zegoen, eta arekin ere literaturaz gain berba asko egiten genuen, ba, egoeraz, eta bueno, nik uste dut asko ikasi genuela gure iritziak plazaratzen eta horrela. Gogoratzen dut urte haietan guk irakurtzen genuen, bueno, batzuk, nik irakurtzen nuen Triunfo aldizkari bat, ba, hori zen frankismoaren garaiko oposizioko aldizkari bat, eta oso gauza interesantiak azaltzen zituen. Eta behin ikan idatzi nuen, animatu nintzen gutun bat idaztera, eta Miret Magdalena, zegoen teologo bat orain dela gutxi hildana, eta ari idatzi nion, harrek zeukan asteroko zutabe bat, orrialde bat, eta idatzi nuen gutun bat, apur bat eskatzen, bueno, ba, Holandan garai hartan zegoen movimentu bat, apaiz katolikoak ere eskubidea zutela eskontzeko, eta ni azaldu nintzen horren alde. Da, bueno, horrek sortu zuen alako eztabaida, ba, bai institutuan, ba, Forradellas irakasle honek eskola klase bat dedikatu zion gai horren inguruan berak ere hori irakurtzen zuen eta eztabaidatzera. Eta gero seminaria, bueno, antolatu zen apur bat marejada txikitxo bat, zidadera pasau nintzen, eta unibertsitatean gehiago izan zen ikustu morbildu nintzela ia politikaren munduan ikasi egin nuen, baina ikasi nolabait, bueno, ba, pasadan, ez da? Emozio handiagoak zeuden politika kontuetan, eta holantxe pasatu nituen ikasteko urte haiek.